Kike Fernandez Pinedo naiz. Azken urte hauetan Gasteizko udaletxean egon naiz, EH Bilduko zinegotzi, eta orain diputaziorako zerrendaburu joango naiz. Uste dugu momentu historiko batean gaudela eta azken urteetako lanaren ondorioz momentu honetan Araban atarian gaude lehenen indarra izateko eta uste dugu gainera alternatiba bat Arabak alternatiba behar duela eta laster lortzekotan egon da gaitezkela. Beraz, denon artean egin behar dugu. Animo!